Hasiberri sortu ostean, bigarren biderrez, Hasiberri jaialdia egingo dute Gernika Lumon Europa Parkean. Bertan, aurten, iazko esperientzia positiboaren ostean, hain zuzen ere Gatibu edo Malen bezalako abeslariek egon ziren, Idoia, Izaro eta Einaute Lorrieta egongo dira. Aurkezpenean, azken honek, abesti bat eta dena kantatu du. Dana emon bihar jako mate dana askatasunari dana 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 mate askatasunari. Aipatu duenaren arabera, Gernika Lumorekin zerikusia duen abestia izan da, hain zuzen ere Lauazetaren letra duen abesti hau. 2022ko Hasiberriren kartela beraz, Idoiak, Izarok eta Einaute Lorrietak osatuko dute. Hasiberri jaialdiaren nondik nolakoak izango diren, Oier plazak eta Garazi Jonak adierazi dute. Biak Hasiberri taldeko arduradunak. Bigarrenez hartuko dugu laster parke honek Hasiberri, eta guretzako egun importantie da. Igez hasi ginen abentura honetan, espazio honetan esan sekule tankera honetako kontzerturik antolatu, eta igezko esperientzi horregaz oso pozik geratu ginen. Pentsetan dugu lortu gendule publikoan berotasune, espazio hau eta bere ondari balizoan ipintzie, eta bebai hainbeste erabaki hartu gendu zen, adibidez jasangarritasunen inguruen, eta nik uste dut prozesu horretan asko ikesi gendule, Geuse Berrizek sortu gendu zela, adibidez onja ezagunauak diren Zaku honek sortu gendu zen ikuskizunen parte bihurtu zirenak, eta publikoan feedbacka jaso gendu nahigez oso emankorra izen zen, ez? Urte honetarako hartu bihar izen dugu zen erabaki zen artien, egonda igezko formatoari eutziko geuntzon ala ez. Igez pandemi betien egon ginen, eta horrek zeo zelanik baldintzatu egin ban kontzertuaren nolakotasune, zelako osasun neurrizek hartu bihar gendu zen, eta esperientzi A eta gero erabaki duguna da zeo zelan formato horreri eusti ez. Pentsetan dugu erabakirik onena dela espazioa usaintzeko, pentsetan dugu ikuskizunen gain balizoa hor dauela, eta musikie eta ekarriko dugu zen musikari berezi horrek balizoan ipintzeko modurik onena hori da espazio honetan. Orkestu ez, hemen deko zue aurtengo kartela, kartel berezize, Idoia, Einaut Elorrieta, Izaro, izen handizek, harin esaten direnak, baina gaur egungo estena musikalien sekulako pisu edekienak, ez? Nobedadetariko bat, edatekoaz aparte, egiko dugula jateko aukera bai, eskaintuko gu kebab moduko bat, kebab berezi bat. Bestetik, osagai garrantzitsu bat kebab honetan Izarategiko okelie, berton inguruen hasten da bezan behizetatik datorrena. Eta inguruko baserritako barazkizek euko duz bai osagai moduen kebab honek. Aukera vegano bai eukiko dugu. Kontzertu hau lehen esan dugu moduen uztailaren 12 izango da, martitzena, berton Europako Herrien Parkean, Gernika Lumon, eta atiek arratsaldeko 6etan irekiko dire. Bestetik, sarreran inguruen, gaur bertan, arratsaldeko 6etan jarriko dire salgai, 25 eurotara, eta sarrera hauek hasiberri.eus web horri zen egongo dire eskuragarri. Adierazi dutenaren arabera, kontzertua uztailaren 12an izango da, euria izanez gero uztailaren 13ra atzeratuko da, eta Europako Herrien Parkean egongo da, ateak 6etan irekiko dira, eta sarrerak 25 eurotan egongo dira eskuragai. irubebikoitza.hasiberri.eus atarian eskuratu ahal izango dira 6etatik aurrera, eta
Hasiberritik eskerrak eman nahi izan dizkie posible egin duten pertsona, talde eta erakunde guztiei, Oierra plazak adierazi duenaren arabera. Horrez gain, Lorea Bilbaok, Euskara eta Kultura Sailerako foru diputatuak Hasiberriren jaialdi honek zer suposatzen duen adierazi du. Kultur sorkuntza kalean eta aretotan, barrukaldean danetan dago. Eta kultur sorkuntza hori kontsumitzea ezinbestekoa da aurrera egin gura badugu. Beraz, hor deitxoa. Eta gero Hasiberri dela eta ez dela, zerk bultzatzen gaitu, egitasmo hau, bestera edo, batetik, batzen dauala danetarik, batzen dago ondarea, gune berezi bat, Europako herrialdeen parkean dago, ondareagaz guztiz lotutakoa, eta simbolismoz edo be guztiz lotutakoa Gernikako arbola daukagu hor bertan. Eta aldarrikatu nahiko neuke gaur, Gernikako arbola guretzat, euskaldunontzat, gure askatasunen ikur nagusi bada, gaur egun askatasun iparik dagozan herrialde guztiak. Kulturak sekulako esperantza edo itxaropena emoten dauela. Musikak, arteak oroar, kultur emankizun desberdinak, gizarteak batzen, kohesionatzen, elkarrekin bizitzen, laguntzeko sekulako arma dirala. Eta horixe da guk gizarte moduan aldarrikatu, bultzatu eta erabili behar duguna. Eta hasi dodan moduan, amaitu gurako neuke. Herritar guztiak animatuz, etorri daitezan, hemen egingo dan ikuskizunera uztailaren 12an, eta bete dagiezala kanpoan zein barrukaldetan egiten diran areto natural, zein ezain naturalak, baina bete dagiezala, zein momenturik txarrenean egon garenean, zerbaitera jo badugu, oreka emozionala lortzeko, kultura adierazpenetara izan da. Eta orain, momentua da, guk geuk be, guzti horri, sugar berezia emon, indar berezia emon, eta ikuskizun musikatuak, zein gainontzeko artetakoak dagozan tokitan, konsumitu, bertara joan, eta txalo zaparradaz eskaintzeko eurei behar daben babesa, normala daben hauskortasun hortatik, pausu bat emon, eta proiektu sendoagoetara bidea egin dela adierazi dute Hasiberriko antolatzaileek, eta adierazi dute horrez gain, eta esan dute Hasiberri musika dela, kultura dela, baina egiteko modu bat ere badela. Eurek badakite Hasiberri egiten den egun bakar horretan ez dutela mundua aldatuko, baina festivalarekin keinu batzuk egin eta zenbait arazo komunikatu ditzaketela ulertzen dute. Keinu txiki horiek festivala antolatu aurretik hartzen dituzten erabakiak direla azpimarratu dute, neurriak batzutan esperimentuak izaten direla esanez, eta iaz artilezko sakuak egitea erabaki zutela gaineratu dute. Zaborretara zioan tonelada bat artile erabiliz. Artilearekin zegoen arazoa komunikatu eta problematika hori hainbat komunikabidetan azaltzea lortu zutela azaldu dute, eta horrez gain, festivalaren hondakinak ia zerora murriztu zituztela. Inguruko ekoizleek edariak ekarri zituztela festivalera ere esan dute, eta izen-abizenak, aurpegiak edo tabar jarri zizkietela hainbat produkturi euren sareetan. Aurten ere, euren esperimentu txikia egin nahi dutela esan dute, eta Garazionak adierazitakoren arabera, janaria ere egongo dela esan dute. Kebab antzerako zerbait eskainiko dute. Estilo propioa izanez. Hainbat froga egin ondoren, ogi propio bat sortu dute festivalerako, eta bertako irinez egindako ogia izango dela azpimarratu dute. Beraz, festivala uztailaren 12an euria egin ezkero 13 atzeratuko da, eta ateak arratsaldeko 6etan irekiko dira, sarrerako 25 eurokoak izango dira. Gogoratu, Idoia, Izaro eta Einaut Elorrietaren kontzertuak egongo dira bertan.